Gure eguna atseginagoa izateko proposamenetako bat da, egunin zehar indar berritzia. Eta hortako, ariketa mota ezberdina daude, proposamena edo hemen aipatuko ditutena dira, indar berritzea ariketak, bai agindu bidez, bai argi zuriakin, edo bai zure gustoko ingurukin, eta bar. Eta baniko dutena da, nik ez duten ariketa azkarrena. Azalduko dut, jakiteko zein den. Ingo duguna da, gorputz atalak tentsatu, keinu tensioekin jarri, eta aldi berin ingo arnasa hartu, eta bota. Arnasa botatzekun, tensioa askatu ingo dugu. Hau da pasoa, hartu arnasa, estutu, eta bota eta askatu. Hiru gorputza zatikin ingo dugu, bat izango da arpegia, goiko aldia, beste izango da enborra osatzen duguna, lepotikan gerriraino, besuak eta tensatuta, ja arpegia utzita, estutu, ez da ikusten, kamera, bineo imaginatu, eta bota eta askatu, eta gero izango da izterrak, belaunak, eta zango zaharrak edo pantorriak, bai? Ariketa hau nik ez duten azkarrena eta eraginkorrenetakoa da, baina hori bai, gorputzak ohitu egin behar dugunta. Gorputza eakutsi bertzaio, nolabait ariketa honekin bilatzen duguna, beha indar berritzea dela, indar berritzea pilak berriro kargatzen. Eningo dugu, prest? Ikusteko ze denbora berden. Hartu arnasa, goiko aldia, estutu, bota eta askatu. Hartu, lepotikan gerriraino, besoak eta dena, estutu, bota eta askatu. Arnasa hartu, izterrak eta oinak, estutu, bota eta askatu. Denborakin, hongo zago hartzen, ariketa ina horretikan nola sentitzen zinean, eta guan nola sentitzen zen. Eta, inorrez osan ariketa behin bakarren berdanik. Probatu.